Beste behin ere egunon, Euskaldunon hiri buruzariaren bihotzetik herri Sanferminek O plazan daukaten jaigune zoragarri honetatik. Beste behin ere elkarlanean Saloa Telebista eta Euskal Herria Irratia Sanfermintza saioa egiteko eta beste behin ere txandakako sistema esatariei, aurkezleei doakienez gaur Juan Cruz Lakasta nineu eta Txari Eleta lankidea. Egun honetan ongi etorri, Txari. Egunon Juan Cruz Lakasta eta eskerrik asko, ahotsa pixka tearrot. Horregatik egiten dugu txandakako sistema, lekukoa pasatzen. Nik gaur azken eguna dut, gaur azken eguna dut, ozta iritsiko naiz helmugara eta zuk segituko duzu bi arpeiorekin. Ni segituko dut, lekuko hartuko dut eta hemen gustora arituko gara, gainera toki bikaina da, giro bikaina dago hemen, eta gustora arituko gara, hemendik hasita ordu biak arte, gainera jende pilo bat izanen dugu gurean. Bai, gaurkoa ikaragarria izanen da. Lehenik eta behin aipatuko dugu gaurkoa dela uztailaren 10 izen abizenik gabeko eguna, batzuk dira edadetuenak, irisenidetuenak, txikienak, gaur ez dauka izen abizenik. Baina hori horrela guk bai jarriko diogu, ez ofiziala, baina bai ofiziosoa. Feministen eguna, izan ere, jaigune honetan, O plazan, eguerdian, mugimendu feministako kidek Bazkaria izanen dute. Bazkari feminista izanen dute, ordu biterditan hementxe bertan, eta ondoren kabaret vampiriko izanen da, arratsaldeko 4:00 bai, Bazkariaren ondoren. Bueno, orduan, egitaragoari helduko diogu, ja hasi garenez, eta geroko utziko dugu unetxoak. Beraz, nondik, jai egitarago ofizialetik hasiko gara? Hortik hasiko gara, eta hemen dakizuen bezala, 9:30 hortxe izan da erraldoiak eta buru handiena. Eta orain hemendik aurrera zer, 12:00 aurrera zer, herri kirolak, badakizue hor Foruen plazan, hor izaten direla. Mikel Asarte gure kolaboratzailea, speaker lanetan. Bai, hori da. Hemen izan genuen, ezta? Zazpian. Torri zen beti bezala. Eta herri kirolak gaur Nafarroako ingude jasotzaileen txapelketa izanen da. Motozerralarien 20. Sanfermin saria banatuko da eta zama jaurtitzaileen erakustaldia. Gizonezkoena eta emakumezkoena. Beraz, pentsatzazu zenolako plana horre Foruen plazan. Emango genukeguk mikrofono jaurtitzaileen lehiaketa. Hori hemen egin. 14 aldela. Bai, hobe 14 egitea, bai. Ideiona, bota, proposamena. Ondoren, zer, musika bandak, ordu batetan, beti bezala, gero arratsaldeko 6:00 aurrera, adibidez, hauek festa hauek, kirol ari, Medialuna parkean, badakizue horre txikiek, badutela aukera ongi pasatzeko, bai Medialuna parkean, bai Antoñutin, hor bigune politak. Bir jolastuko koordinatzailea, ez da? Bai, Belen Alvarez izanen dugu gurekin, eta, berak hori kontatuko digu, ez da, bir jolastun, hor takoneran, zenolako gauzak antolatzen dituzten. Gauza gehiago, horre aurren antzerki musikala izanen da 7:00 Sarasate pasea lekuan, 8:00 dantzaldia gurutzeko plazan, beti bezala, txotxongiloak, Askatasun plazan, kli-kla, birzi-kla, euskaraz, izanen dugu. Eta no. Bai, hori, bihar taldearen eskutik. Eta gazte eremuan Foruen plazan musika, DJ-ap, hip-hop, aparfesta, eta beste zenbait jarduera. Zoragarri. Eta herri Sanferminen guneari dagokionez, zer, Baratxurien plazan eta hemen O plazan zer dugu? Bueno, hortxe herri Sanferminetan aipatu dugun bezala, Bazkari feminista izanen dugu, kabaret vampiriko, jolasak, arratsaldeko 5:00 hor kabaret vampirikoaren ondoren, eta DJ Map H. Hori izanen dugu. Patxe. Hemen izanen dugu arratsaldeko, iluntzeko 9:00 ja. Eta Rekoletak plazan bertsopoteoa izanen da ordu batetan, hori ere oso proposamen ona, bertsopoteoa ordu batetan eta 6:30 Hiru indarrok elektrotxaranga eta neska rapen kontzertua eta gainera hoietako bat izanen dugu gaur gurean Zirze izanen dugu hemen gurean hemendiko oso gutxira. Soinu froga egin du eta ikaragarri gustatu zaigu. Ikaragarri. Euskal txokoei dagokienez, esan dezakegu ofiziosoki izendatu dugula gaurko eguna, feministen eguna, baina esaten aldugu, zaldiko maldikoren eguna ere badela, elkarteko kidek Bazkaria eginen baitute, haien elkarte horren aitzinean. Bai, eta hori dute gitarauan jarrita, zaldikoko Bazkaria, hori izanen dute gaur zaldiko maldikon. Zuzen ere, Kike Diez de Ultzurrun, etxe honetako kolaboratzaile lagun historikoa, eta zaldikoko kidea izanen dugu gurekin gero. Bai, eta Xabi Martínez de Lezea ere izanen dugu, horre Sanferminetan erabiltzen duten txokoaren inguruan, hor ikak erabiltzen duen txokoaren inguruan. Zerbait gehiago, beratzen zaigu? Begira, horre katakraken ere, proposamen oso politak egin dituzte, proposamen musikalak. Atzo, izan zen Espainia de Mierda izeneko jaialdia eta hor Jogurina Boroba eta Dino Altabez izan ziren, eta gaur Jogurina Boroba izanen dugu hemen zuzenean. Right now, ez zehazki une honetan, baina bai zuzenean gurekin. Ikaragarria, uste ja kamerinoetan ari dela arropa egokia jartzen. Aldatzera joan da. Eta eskaletan badakizu nola tokatzen den.
Jogurina Boroba eta jarraian eta ondoren Joseba Siron alkatea. Performance ikaragarria. Berdintasun arduradun berria Iruñeko udalean. Bai, ala da. Hortxe. Ba, horrela daukagu, bai, eta gaur, hor Black Fermin horretan, katakraken, gaur de viaje, musika eta bizikleta, kasu afuren kontzertua gaueko 10etan, eta Rafa Gas, hori ordu batetan izanen da. Zoragarria. Bueno, bada pixkatia amaituta agendarekin. Bai, bueno, Herriko Tabernakoa ere aipatzen aldugu, horre txoko horretan ere oso proposamen musikal politak egiten ari dira, horra aste artea gaur, eta 7etan elektrotxufla, eta 10etan revolta permanent izanen da, beraz, horritz ordu polita, eta Fukop Family kontzertuak, Dodo Sound and Reimi DJ-ak, beraz? Reimi ikaragarria da. DJ Reimi, benetan esaten dut, Igor, DJ Paik, Reimi da goi mailakoa, ez da? Gaur egun Iruñean dagoen honenetakoa. Zurekin batera honena, derragun horrela. Bueno, tira, aurrera segituko dugu tradizioak agindu bezala, Satarion atzoko unetxoekin. Atzoko unetxoa. Txariel eta atzotze une berezi bizi izan zen. Ba, begira, une berezia izan zen, egia erranda. Igo nintzen beldurrezko gazteluan. Aspaldiko partez. Bai, nik uste dut azkeneko aldia izanen zen, 12 urte nituela, edolako zerbait. Eta beldurra ez, bueno, aurretik, ez da, zer izanen da, aurretik horra agertzen da bat, hola, mehatxuka, eta zakizer, baina gero egon nintzen, eta baina zir da, horik ez du bat ere beldurrik ematen, eta klaro, ez da gauza bera, 8 urtekin igotzea, edo ja nire adinarekin. Ba, guk beste jite bateko, beste molde bateko unetxoa izan genuen. Geratu ginen behira, ze testu inguru, bueno, bitxian jakin genuen albiste bat hor egokitzen etzen, amaztai nola esan. Kontua da, euki genuela intsumiso preso oion bazkaria. Oien artean solidario bat bere garaian alako txirikordak zeramatzana, ez da? Rastak edo, bai? Garai batean, oso ongi. Batzo, zer esanen bazkari horretan, eta eskonduko zela. Eta zer eginen, eta beren eskalaguna ekarri, eta aurkeztu, nik ezagutzen nuen lehendik, baina beste batzuei aurkeztu, eta horrela. Eta horrean zer egin genuen? Egin genuen gure lagun hori ezkondu San Ferminetako erritualaren arabera. Erosi genizkie, eta hori nolakoa da. Errito balinesa edo egiten dute famatu soldazu Espainiar zenbaitek, guk erosi genuen alako lepoko horiek, eta gero dirdire egiten duten eraztunak. Baitare. Bai, eta gero reportaje fotografikoa egin genuen. 11.000 argazki denon sakelekoekin tezaize, eta eman genuen arratsalde eta gau osoa nobio guapo oiukatzen. Eta, bueno, egia esateko, ezkongaiek akaso ez horren ongi, baina beste okor zongi pasa genuen. Segure beraiek ere osongi pasatzuten. Bai, gaizki ez. Eta, bueno, hori, ezoiko kontua, ez duzu alakorik espero, norbaiteke ezkonduko dela esan edizu, ez daki kuadrilla madaukago jende tradizionalagoa, ez horren tradizionala, baina lagun intsumiso presoi solidarioak hori esaterik ez genuen espero, esan genuen, postu ginen beragatik, aizu, ala erabaki badu, bada bejonde jola. Horixe. Modan dago ezkontzea, bidena barra esan da, denboraldi honetan irratian bi. Irratian bi, joan den urtean bat, bai, modan dago. Hori da. Bueno, tira, bada, ederkize indikatibo bat eskatuko dugu? Bai, eskatuko dugu, mesedez. Olako esaten baizute novia guapa, zer? Erran, nahi bat dinbaizu. Edo ezkonberri guapa. Ba, horretziko dugu kontura. Indikatibo bat. Eta hemen jarraitzen dugu, eta lehendabiziko gonbidatuarekin hasiko gara hizketan, hementxe dugulako Aitor Arana, egunon ongi etorri? Egunon. Korrikalaria, entzierro korrikalaria, eta bueno, hortxe aritu zara gaur goizean ere, ez da? Olako entzierro azkar horretan. Bai, gaur laugarren entzierroa, azkarrena eta arriskurik gabekoa. Bai, Fuente Inbroko zezenak izan dira gaur, eta atzoko markak hautsi ditu, atzokoa azkarra baldin bazen, gaurkoa oraindik azkarrago, gaur 2 minutu eta 15 segundu, ziztu bizian, joan dira zezenak, eta ez dakit, lasterralde politak eta ikusiko ziren olakoetan, edo? Nire ustez, 2 minutu eta 15 segundo azkarregia da, disfrutatu alizateko, eta gainera kabestroak zezenen aurrean jarri dira, eta horregatik zaila izan da benetan disfrutatzea. Bai, beraz, zuentzat ez da polita izan, behar bada ikusleentzat, egira ze azkarra, ez da ere, ez da? Nik uste ikusleak ere nahiago duela zezenak gehiago banatzea, lasterketa gehiago ikusi alizateko, hori da guk gustoko duguna. Bai, horre, bueno, gauza bakarra horre estafeta kalean zezen bate erori eginda, baina, bueno, ez du aparteko izu egoerarik sortu, ez da, berehala altxatu da, eta oso ongi gidatute neska mutilek, orduan ongi.
Bai, izan da, ta. Horri ikusi dugunez, 5 zauritu harin izan dira kolpeengatik, kolpeak bai, hori beti gertatzen baita. Bai, gainera gaur lagun asko zauritu eta atera dira. Bai. Eta 5 joan dira ospitalera zuzenean, baina gero beste ezagun batzuk joan dira bere haien kabuz plakak eta egin alizateko. Eta kolpe pila bat. Hain dena, zezen guztiak hain elkartuta joaten direnean, oso zaila izaten da gero erdian zaudenean ateratzea eta horregatik kolpe pila bat eramaten ditu jendeak. Eta, bueno, zure lagun batek atza apurtu du edo nola izan da hori? Hori, nire lagun batek eskuko atz bat apurtu du eta ez dute zuzenean trasladatu, baina gero joan da, plakak egin ditu eta orain esan diote eta dena bendatu diote, 3 aste egongo da eskaiolarekin, baina esan dit bihar ere korrikatuko duela. Bueno, beraz orduan, berak ez dauka inolako asmorik uzteko, eta bihar hortxe izanen da, bere ezakit, esku bendatuarekin edo. Bakarrik lau geratzen zaizkigu, urte osoa daramagu entzierrora itxoiten, orduan lau horiek korrikatu egingo ditu. Bueno, orduan sekulako afizioa daukazu ezuek, ez da? Urte sekulakoa. Iruñako entzierroa garrantzitsuena da, gero beste leku askotara joaten gara, baina Iruñako entzierroa guretza da urte osoan zehar buruan daukaguna. Eta nora joaten zarete, korrika egitera, beste toki batzetara? Nafarroa eta Erriosako herrietan, eta gero Madriden San Sebastián de los Reyesen edo Cuellar eta Ciudad Rodrigon. Begira. Hemen normalean Iruñan estafeta hasieran egiten duzuzuk, beti? Bai, duela 7 urte lehenengoa Mercaderesen korrikatu nuen, baina beste guztiak estafetan. Eta zergatik aukeratzen duzu toki hori, zer dauka? Niri da gehien gustatzen zaidana, estafeta kalea iruditzen zait politena, eta gainera zezenekin daramagun distantzia motza da, baina lasterketak azkarrak eta nahiko garbiak izaten dira. Bueno, zu orain, ez dakit, etortzen zaren edo zenolako plana izaten duzun San Ferminetan, baina karo, korrika egiteko entzierroan, gero parranda gehiagirik ez. Guk parranda egunean zehar egiten dugu. Normalean bazkaria egiten dugu zezenketaren aurretik, eta zezenketa bukatzean 2 edo 3 tabernatara edo bestela peinekin, eta etxera beranduenez ordu batetan. Zezenketara egunero? Horretara ere? Aurten izango da lehen urtea egunero joango naizena bai. Harmonia txantrean peñakoa zarazu? Ez naiz bazkidea, baina peñarekin joaten naiz, peñako abona daukat bai. Beraz gaur hori da zure plana, ez da ja, atxeden hartu duzu, osea, korrika egin ondoren atxeden hartzera joaten zara, dutxa bat hartzera eta zakizer, eta gero ja, bazkaltzera eta zein da gaurko plana adibidez. Txantrean bazkaldu, kuadrillarekin, entzierroko kuadrillarekin, gero peñara joan, peñako guztiak 5etan igotzen gara Iruñara, eta zezenketaren ondoren peñarekin atera, eta 10-11etan 2 edo 3 tabernara eta ordu batetan etxera. Oso ongi, eta bihar berriro ere, hortxe entzierroan ikusiko zaitugu, zu eta zure laguna. Zure laguna ezagutuko dugu hemen eskuan izanen duelako hola zerbait txuria, ez? Hola bilduta, orduan ezagutuko dugu. Bai, ezakit nola ingo duen, korrikalarien artean. Oso ongi, Aitor Arana, mila esker haunitz etortzeagatik, eskerrik asko, eta hurrengora arte, ongi segi. Lagunduta, goi-mailako musikariak eukitzen ari gara gurekin, San Fermin hauetan, 2018ko San Ferminetan, eta gaur horietako bat dugu ordu batean Errekoleta plazan izanen duzue zuzenean, Zirze izeneko rapero gaztea, eta orain zuzenean ariko zaigu, Euskal Herria Irratian, beraz, Zirze, mikrofonoa eta holtza zureak dira, nahi duzunean aurrera. Eskerrik asko zuen zaiora zorren eskubideatxeagatik. La avaricia del poder, como quien oye llover, si nada cambia fuera rabia, ven y cámbiate, como quien oye llover, justos por pecadores, la avaricia del poder, como quien oye llover, si nada cambia fuera rabia, ven y cámbiate. Qué mundo loco, no sé si estamos todos rotos, tú sigue pa'lante siempre,
que todo lo que importa, importe. Y piensa que en el mundo hay 1000 clases de personas. Están el bien y el mal, y cada uno evoluciona. A vista de pájaro quizás se ve de otra forma. Mira a ver si te informas, porque a veces funciona sentirse desubicado por cómo van las normas, las leyes, los gobiernos con su huelga de neuronas. Vivimos una inercia de consumo que no es broma. Lejos dedican el día entero a buscar algo que llevarse a la boca. Y están lejos pero están derrochando humanidad, porque de eso les sobra. Y aquí no nos gusta pensar en exceso. Buscamos placer sin querer ver, sin querer crecer, sin hacer un esfuerzo. Creo que por eso es algo común sentir un vacío inmenso. Si todo es marketing, vender, manipular, darse a conocer, mientras ver a otros morir y como quien oye llover, como quien oye llover, justos por pecadores, la avaricia del poder, como quien oye llover, si nada cambia fuera rabia, ven y cámbiate, como quien oye llover, justos por pecadores, la avaricia del poder, como quien oye llover, si nada cambia fuera rabia, ven y cámbiate. Oye, joder, tú sabes que el diablo hoy en día es el dinero, siempre en el centro de todas las miradas, que vale más un euro que una vida humana. ¡Qué vergüenza! ¡Qué vergüenza! El sistema ya explotado, nos han engañado. ¡Qué crisis! No va a haber metamorfosis de capullos a mariposas, o seguimos con lo mismo, cada uno va a lo suyo, y así nos van las cosas. Así nos van las cosas, así no van, así no, ey. Como quien oye llover, justos por pecadores, la avaricia del poder. Como quien oye llover, si nada cambia fuera rabia, ven y cámbiate. Como quien oye llover, justos por pecadores, la avaricia del poder. Como quien oye llover, si nada cambia fuera rabia, ven y cámbiate, ven y cámbiate, ven y cámbiate. Si nada cambia fuera rabia, ven y cámbiate. Ey, ven, súbete a este tren. Fuera miedos, el amor es el medio. Nos quieren enfrentados, no se dan cuenta que somos muchos más que ellos. Somos mucho más que egos. Somos millones de destellos. Ven y cámbiate, fuera miedos, el amor es el medio. Súbete a este tren, ven y cámbiate. Hey. Ederra kantua gozatzen ari garen ez zirtzerekin. Beraz, kanta batez bi nahi ditugu. DJ Paikek jarriko dizu bere alakoan bigarraren oinarria. Black Money en las bases. Yeah. Este es otro mensaje ahí, que el amor es lo que más se expande, que no nos engañen. A veces hacemos mucho ruido, es por lo que tenemos pero que eso luchar. no significa que no seamos civilizados. Somos gente civilizada. Las armas no son necesarias. Las armas no son necesarias. Ey, nadie las quiere. Yo puedo, tú puedes. Yo puedo, tú puedes. Yo puedo hacer que suceda que la cuerda cerda ceda. Tú puedes hacer que suceda que la cuerda cerda ceda. Yo puedo hacer que suceda que la cuerda cerda ceda. ¿Te vas o te quedas? ¿Te vas o te quedas? Hoy envío mensajes al universo con el cutis menos terso y mejor me siento, porque siento que conecto, que el amor es el motor y no tiene presupuesto, que con lo opuesto vale, que puedo aprender de los viejos y también de los chavales, del lenguaje más erudito y de los sonidos guturales, que el sistema no forma personas y además nos deforma como animales que somos, y a pesar de todo, admirable este Homo sapiens sapiens, ¿sabes? Porque yo puedo hacer que suceda que la cuerda cerda ceda. Tú puedes hacer que suceda que la cuerda cerda ceda. Yo puedo hacer que suceda que la cuerda cerda ceda. ¿Te vas o te quedas? ¿Te vas o te quedas? Sin miedo, quitando la venda, descubriendo que no muestran pudor, que nos quieren enfrentados, débiles, beben solo nuestro sudor, se alimentan de nuestro dolor. Así que escucha, hermano. Escucha, hermana, el motor es el amor, por encima de ideologías, abandonando prejuicios, es cuestión de supervivencia. Por favor, unión y pasión ante el monstruo, con rostro de gigante financiero, con apellidos de político, de juez y de banquero, marionetas del dinero, esclavos del diablo enganchados al poder. ¿Somos conscientes ya de lo que son capaces de hacer? Vamos a quedarnos mirando a ver qué más va a suceder. Las acciones son la pluma que escribe nuestro destino. El amor, la rebeldía y la verdad son el camino. No, somos pocos, y sí,
Somos muchos, si estamos unidos. Deja que tus pensamientos tengan sonido. Déjame oírlos, que marquen el ritmo. Yo puedo hacer que suceda, que la cuerda cerda ceda. Tú puedes hacer que suceda, que la cuerda cerda ceda. Yo puedo hacer que suceda, que la cuerda cerda ceda. ¿Te vas o te quedas? El universo es grande. Busca tu estrella. ¿Te vas o te quedas? Haz que suceda, que la cuerda cerda ceda. Bueno, es que ricasco, Zuri. Ei! Hasiko naiz, Segitzen modu beraz hemen utziko dugu. Zirtze, mila esker, ordu batean Errekoletak plazan edo modu normalagoan esan da Baratxurien plazan. Jarraian Irrintzidorretik aholku interesgarri zenbait, horien ondotik gehiago eta aldela hobeki O plaza honetatik. Eta hemen gure O plaza honetan, gure toki eder honetan orain nor Kike Diez Uzurrun egun hon. Baita zuri ere? Zaldiko maldiko elkartoko kidea eta gure laguna eta kolaboratzailea eta zer erranen dugu. Bueno, bai, garai batean bai. Bueno, orain ere bai. Euska batean ere, bai, ongi. Bueno, hemen ongi ez? Hemen oso gustora ikusten duzu, bai, oso ongi gaude, bai, haizea dabil gaur, gainera iparra haizea, ez da? Iparra haizea, bai. Zuk postu egin zara. Postu egin gara, gaur badugu Zaldiko maldiko elkartean, karrikan, bazkaria, 100 lagun, txartel guziak aspaldia gortuak, eta joan beti eguraldiari begira, eta joan den ostiralean begiratu genituen iragarpenak, jode, eta astearterako 37 grado. 37 grado, baina, zorionez, utxe egin dute, iragarpenetan, eta izu, egun, nik uste dut, zolagarria, alere beti, hemengo eramango ditugu kapela, lastozkoak eta alakoak. Beti bezala. Eta hola da, eta gero etortzen dire Donostia... Eta ator beltza ere, hori ere karri duzu gaur. Bueno, txamarreta beltza, blusa beltza, bai, beti guk, begira, gure belaunaldikook, badola 30 urte, jende askok erabiltzen zuen blusa beltza. Bai. Jende askok eta askok. Bueno, beti gauez freskatzen baldin bazuen, oso egokia, ez da? Piskate gorputza babesteko eta berotzeko eta piskate. Baina da, peina batzuek, berenak edo irrintzi peinak ere blusa beltza erabiltzen duela, baina oso, ez dakit, orain gutxiago, ez da? Baina, bueno, da... Zu jarraitzen duzu ohitura horrekin. Bada espada ere. Hori da, bada espada ere, bai. Jakina, bueno, lehen aipatu dugu, ez da hor, eta zuk erran duzu bazkaria daukazuela, Zaldikoko bazkaria izanen da, beraz, Zaldiko maldiko elkartearen bazkaria eguna ospatuko duzue, eta gonbidatu bereziak ere badituzue, konta bai, beti etortzen dira, bueno, da, Zaldikoko jendearentzat eta lagun, eta irekia ere, egin batean, eta, bueno, ez da gino izan seginen egiten, bino aspaldian, eta gero ere beti etortzen zaizkigu Donostialdeko edo Gipuzkoa aldeko adiskide batzuk, gainera batzuk ospe handikoak, tartean, Darria, egunkariko zuzendari jauna, eta bere adiskideak eta hortxe, etortzen dira, hauek uste dute Euskal Herria bat dela, txantxetan ari naiz, eta eguraldi berbera dela, Donostian eta Iruñan. Eta batzutan, Donostiatik abiatzen dira, erdi xirimiri, gero belate zeharkatu azpiroz, eta hemen eguzkia, eta etortzen ziren beti kapelari gabe eta alakori gabe, eta guk banatu behar, eguzki krema ere bai, eta hola. Aurten ere etorriko zaizkigu, eta gainera, baina eskatu dute menu aldaketa, ez da? Begira, beti gure bazkarian prestatu izan dugu zezena aragia. Gainera, hemendik hurbil dagoen ostatu batean prestatzen digute. Zezena beti prestatu. Zezena, bai, eta baina iaz, lehendabiziko aldiz, batzuek errantzuten, behar bada aldatuko dugu, eta zezena prestatu beharrean, ajoarrieroa. Eta orduan, bi motatako kexuak izan ziren. Sabelak ez direla behar bezala betetzen, ajoarrieroarekin, eta gero, aurten ere ajoarrieroa prestatu behar genuen, baina Donostiatik deitu zuten gonbidatu berezi hauek esateko, mesedez. Iruñan, ajoarrieroa ona da, baina zezena nahiago. Arazorik ez. Lehendabizi orduan, potxak eta gero zezena. Potxak eta zezena, Potxak elkartean bertan prestatzen dira, hor ari dira. Ari dira orain une honetan, ez da? Sergio eta elkarteko lehendakari jauna hor ari da prestatzen, zanion etorri nahi baduzu esateko nola prestatzen duzun, eta aztu zaio. Eta hola, han elkartuko gara, egun bate lagun, elkartea gure karrika meharra baita. Nagizudan, Soleaga karrika meharra da,
eta Gipuzkoarrek badakite nun jotzen duen lehendabiziko itzala. Eta toki hori harrapatzen dute. Baina arratsaldeko lauretarako dena itzala da. Dena itzala da, eta hor egonen gara, gustora egia esateko, eta hola. Eta zezena non prestatzen ari dira? Zezena hemendik hurbil dagoen taberna batean, hor dago Askartza, Jarauta, Santo Handia, eta Deskaltzos, Karriken, Arteko, Bide Gurutzean. Hor ari dira prestatzen, eta Zoragarri prestatzen dute. Gozeturik nik uste dut gaur ez direla aterako, ez da potxak eta zezena izan da? Jeiki naiz, dakizu, ni Aldezarrean bizi naiz, eta bagenuen balkoi bat irekita, zezen plazatik hurbil, eta entzun dut, azken suziria, pomba eta esnatu, jeiki pixka bat, gero ataria garbitu, Aldezarrekoa da, ikaragarria, eta gero guatzean sartu, mikita zer, salda bero bat, pixka bat, eta kitxo, eta gero-gerokoak. Gero beteko duzu, ederki, zure sabelatzen bat lagun elkartuko zarete gaur? Egun, errandiatenez. Bai, egun lagun, eta jendea txartel bila, mesedez, eta iaz ere somatu genituen errebentak. Eta orduan erne ibili behar dugu, eta ez, benetan jendeak maite dugu gure bazkeria, baina txintxo, denak zenbatuak daude, txartel guztiak, eta orduan alde horretatik, bino gure segurtasun neurriak ere hartu behar izan ditugu. Falsifikazioak eta horrelakoak ez. Bai, saiesteko. Oixe, oso ongi. Bueno, tira, eta gero zurekin komentatu nahi genuna, bitxikeriren bat, edo zerbait, ez da, ja San Ferminak hasi zirenetik, seguro pasarte batzuk eta izan dituzula, edo bizi izan dituzula. San Ferminak hasi ziren, uste 1906 urtean, orduan. San Ferminek argazki edo era askotako argazkiak eskaintzen dituzte, ez? Eta gero bakoitzak aukeratzen ditu bereak, edo ikusitakoak, edo bizi izandakoak, eta ongi hasi ziren. Gero gure amaren karrikan eta hor prozesua pasatzen baita, eta azken 3-4 urteotan ikusi gabe, eta urtean ikusi nuen, prozesuak ere argazkia honiz ditu, era askotakoak, batzuek aukeratuko dituzte batzuk, beste batzuk, eta ni, bazetorren, prozesuaren bukaeran, oidenez Pamplonesa. Eta sekulako kontzertua eskaini zuten San Anton karrikan. Oso doinu polita. Eta baginen batzuk hor, eta ze doinu ote da, eta zuek ere ezagutzen duzue Mikel Juaniz, Pamplonesako kidea, eta bidali nion mezu bat, aizu, ze doinu da hau. Galdetzeko? Bai, aizu, ze doinu da hau. Bino, prozesuan ari zen bitartean ez, Ez, gero, urrengo egunean, eta begira, halakoa da, eta oso polita izan zen, bai. Eta dezuzu gogoratzen izena? Bai, Jerusalen, Jerusalen izen buruko doinuak 1000 izan daitezke, bino, YouTubeen sartzen baduzue prozesuetako martxa, La Pamplonesa, Jerusalen. Eta gero, prozesua pasatuta ja urteak dira, San Anton karrikan, auzokideek, maiak, aulkiak, ateratzen dituzte edo paratzen ditugu, bakoitza bere etxeain zinean, eta da, jodalako mai luz gisako bat, eta arras polita da. Dena maiaz beteta, ez da? Gainera, alde hontan, zenbaki bikoitien aldean, itzale darra dago, beti, eta oso giro, egin esateko oso giro polita sortzen da, ez da? Hori nik uste dut gero, eta toki gehiagotan egiten duten, bai, hori izan daiteke bat, bai. Eta gero, aipatu nahiko nuke, duguna dantza taldeak egin zuen, bere bazkaria egiten du hor artxibotik hurbil, orain dago hotela, lehen zenago gurtzako adoratrizen komentua. Orain hotela da, ez dakiz egiten duen orain. Baina hor badaude zuaiz batzuk, hor egiten dute bazkaria, eta gero karaokea. Trantziguten badator hauek antolatutako karaokea, Eta iban ginen, bakizu iristen zara, kostatzen zaizu, abestera joan zineten? Ez, ikustera giroa. Eta gero, bost paseo, 6 musikari onak, zaldikoren egunean, martxoan ere eraman genituen elkartera eta Zoragarri. Eta gero, zuk aukeratzen, bazen kantu zerrenda bat, hor paretan, batzuk aukeratuak zeuden, hasieran jendea bakizu. Jendea paretan idatzita edo nola? Bai, arbel batean edo? Paper batzuetan, kantua, eta nork abestu nahi duen. Halako laukizuri bat, eta jendeak izena ematen zuen,
eta batzuek abestu genuen, zuen garaiko bat, Itoitz taldearen tximeletak. Tximeletak, eze polita. Eta nire nintzen ongi oroitzen, eta joan ginen txoko batera, eta pixkat YouTubetik, pixkat, bestela jendeak txistu egiten dizu, Ez, kriston giroa, eta atera ginen, eta ongi, eta gero beste batera eman genuen, baina naiz oroitzen. Gero jende askoren artean, eta gero dugunako adinekoenek, eman zuten bat erdara, Nino Braborena. Bai, ni baino zarxiago diren batzuek. Orduan denetari zegoen errepertorio horretan, ez da? Errepertorio, gehienak ziren euskarazuak eta tarteka ere pixkat denen gustua asetzeko modukoa. Nino Bravo eta Manolo Escobar eta olakoak ere gauzak, uste dut, badire programa ofizialak, badire programa alternatiboak, baina gero badire han eta hemen jasota, bilduta ez dauden bapatekoak eta horiek oso, esateko oso politak izaten dira. Horiek izaten dira politenak, ez da, ez duzu espero eta bapatean topatzen duzu horako zerbait, Bai, ala da, eta nik horiek maite ditut, ez da? Eta, ongi antolatua eta, zoriontzeko modukoa. Hori da, gainera, itzala zegoen, hor bada, bakizu, jauregiko aldapa karrika, bada aldapa, gero badago etxe bat, San Ferminen Basilikaren atzeko aldea, eta hor itzalean ere bai, eta gero hauen egoitza hor dago, taberna gisa edo eta ongi. Oso ongi. Gaurko plana, zure gaurko plana ja badakigu zein den, Kike, hor bazkaria daukazu eta hortxe izanen zarete, baina egunero baduzu asmoa horre biltzeko karriketan eta horrela edo? Ez, ni joan nintzen zazpian atxaldean, Iruñerriko herri txiki batera, eta 24 orduko atxeden aldia, pixkate ibili, lokoluska egin, ni bizina izaldezarrean, eta gainera, bagaude, alde batean, badago Labrit aldea. Eta hori da, goizeko 6ak arte izugarri. Eta Tejeria karrika gure aldean nahiko lasaia izan da, Labrit alde batean. Eta gurea, Tejeria, nahiko lasaia izan da, baina gero, badago zorioneko edo zoritxarreko taberna bat, eta egunero, orduan, horre pixal kostatzen da, eta zerpentsatu ematen du horrek, ezta? Eta, minuen atxeden aldi bat, eta horren lasai, egun argiz, eta gauerdirako etxean, lasai, eta orain badirudi egun argiz jende gehiago ibiltzen dela, gau ez baino, gure belaunaldia ere aurrera doa, adinez, gehiago gara, 25 urtekoak baino, la diote, ezta? Eta ala somatzen da, karriketan. Orduan, badirudi eguerdi aldeak eta oso jendetsuak izaten dira, bermutaldiak, pintxoak eta toki guzietan. Eta nabaritu egiten da, ez da, asteburutik ona, gaur asteartea, nabaritzen da, hori, gero etorriko da azken jende holde handia, ez da, ostegunetik aurrera, azken horiek. Nik begira, etxerako bidean, atzo ez, eren egun, ordu batean, estafetako taberna batzuetan, ez zegoenia jenderik. Eta zenbat eta jende gutxiago izan tabernan, musika gero taltuagoa. Hori zentzugabea da. Zaren da jendea erakartzeko edo. Baina ate guztiak zabali. Eta bino egia da, ostalaritza munduan badakite. Gaueko giro hori, eta horretakoa, ordubietatik aurrera, bino ala ere segitzen dute matraka emate, bino guztiz gauza, eroa da eta zentzugabea. Nabari da ere ni adinez aurrera nuala, 20 urtetan, bestela zen, 20 urtetan, beste modu batez ikusi zituen gauzak 20 urtekin. Karrikan, eta gero itzuli, zetzi aurra ikusi ondoren, eta hola, gertatzen da. Bai, eta gero, finean hori, eta gero entzierroa astere egiteko dagoen gazteen artean, aldezarrekoen artean dagoen sukarra. Hori bakizu, guraso, nirek ez, baina beste gure fraze, ean da, eta hor beti kezka. Kezka, haien seme alabek egin nahi dutelako, hori beti izan da bino, eta, hori, kezkaturik. Ala da, gustora inontzekoan. Bai. Bueno, Aitor Arana korrikalaria izan dugu, gaztea, eta, zenolako pasioarekin egiten duen, eta egunero, eta beste herri batzuetara ere korrikalaria. 18, 16, eta bada, eta ez bakarrik hemen, gero beste toki batzuetan ere, badago giro hori, eta janik ez hau zeituean,
bueno, denak dire, San Francisco eta bengo Euskaldunak dira, ez da? Eta hola da. Oso ongi, bueno, orduan orain Kike bermutartzera, ez da? Abiatuko zara, ja, Zaldiko Maldiko elkartera. Bai. Eta gainera, hemendik gutxira, orain zurekin amaitu, eta Zaldiko Maldiko elkartean badakizue, Ikako lagunak eta baditugula, Arturo Kampioneko lagunak. Errentan, alokatzen digute guri. Hori da, orain Xabi Martínez de Lezea etorriko zaigu. Eta gero, feria bukatzen denean, haiekin bilera bat egiten dugu, eta, bueno, zer moduz joan dira gauzak, eta beti ferianteak direnez, txantxetan, txate gute, ez oso ongi. Ez oso ongi, negar pixka bat egiten dute. Bai, bueno, hori da, ongi. Xabi, maite zaitut. Horentxe bertan sartuko da, Xabi. Bai. Kike diero zurrun, zuri eskerrik asko etortzeagatik, ongi pasa, ongi bukatu San Ferminak eta laster arte izanen da. Laster arte, bai, izan ongi. Indikatibo bat eskatuko dugu, eta bere ala Xabi Martínez de Lezea gurekin. Hemen segitzen dugu Oplazan, herri San Ferminen txokoan San Fermintza saioa egiten, eta lagunekin, festaren egiazko protagonistekin tartarrean, ez gure lagunak direlako, bai ordea, gure uste makalean, festaren egiazko protagonistak, herritarrak direlako, itzala handirik gabeko, edo izen abizen ezagunik gabeko herritarrak horietako badaukagu gurekin hemen, gure alboan eserita, Xabi Martínez de Lezea, jauntxita gurgarria, derragun horrela. Egunon, zemo zabiltza? Bai, zure ere, ongi, oso ongi. Usai hartu dizut kroketarena. Bai, alase, bai. Bai, ez da? Bakailu kroketa. Hala da, ez? Bai. Hala da, naiz asmatzen ari, ez da aluzinazio bat, gosetu naizela, ez da hori kontua. Zaldiko Maldiko elkartean, Ikaren izenean koordinatzaile egunotan, ez da, txoko horretan? Bai, eta oraintxe bertan handik etorri berria, eta hain zuzen ere, sukaldean aritu naiz kroketak eta aurra ezpiko eta gazta fritoak egiten, beraz, hoxe da. Herri mugimenduaren txokoetan, ez da, horren ohikoa fritoak onak izatea, derragunegia, baina zuenean, azken urteotan, goi mailan ari zarete, ez da? Bueno, saiatzen gara, saiatzen gara hori zaintzen, ikusita azken urteotan eguerdiko martxak gora egin duela, eta, bueno, jendea etortzen da, eskatzen ditu, eta, bueno, pues, gu galduzugun bezain ongi prestatzen ditugu, eta nahi dugu jendeak gustora ibiltzea eta postik ateatzea, beraz, zaindu egiten dugu, bai. Gogoan hiltzaturi geratu zait, data bat, 2017ko uztailaren 12, Bermutoreroa egin genuen Euskal Herria Irratiko langile batzuk, eta, bueno, toreroa, ez oso toreroa, izan ere, asko jan genuen eta oso ongi zuenean frito festa egin genuen. Bai, ala tokatu zen, bueno, Zaldiko San Ferminetan eguerdian, zabalik egoten da Bermu garaian, 12etan irekitzen dugu, eta 3 arte edo aritzen gara, unaren arabera, segun zenbait jende dagoen, eta baina gero tokatzen da, itxi eta garbitu, eta orduan, askotan gertatzen da hori, esatuzuna, ez frito asko belituela, asko edo batzuk, behintzat, eta, bueno, pues, han daudenekin eta, pues, ditugu bota behar, ala bega, eta ditugu lako bermuta. Bai, pixkat, etorri zitzaizkidan, oin beltzen garaia gogora, barraka politikoetan eta zerbitzari txandak eta egiten genitueleri, beti etortzen ziren, bueno, gauia sobratu da, emanen diguzu, eta hola, ez, bokataren ma sobratu den, ez? Katxien azken ipurdi horiek eta ez ditu barro betxatzen, ez aldiko. Kati batean eskaten zizkizuten, hori gogoan eukiko duzuzuk ere, izan ere horretzen naiz, hori bilik zara, ni baino gazteagoa zara, baina ez horren beste. Eskatzen zizkizuten, badakizu nola, garagardo txorrotek eta eukitze dute hor, bueno, oditxo bat eta kubo batera joaten dira, poto batera, eta eskatzen zizuten hori edateko, horko salda. Ez du pentsatu ere egin. Bueno, utz dezagun guzia kanpora, bazterrean, eta heldi ezaiogun Zaldiko Maldiko txoko horri, eta zuek hor egiten duzuen eskaintzari. Hainbat ekitaldi antolatu dituzue, zer moduz joan dira, bueno, ni konparaziora pena dut, atzo antzi zitzaidalako rap gaura joatea, eta hor bazebiltzan Rich eta konpainia, ez da? Bai, atzo han izan ziren raperoak, dozein bi, barainengoak, eta gero kasu taldeko satelite, Rusiarra eta RPBko Josu, eta antxe ibili ziren, errima gora eta errima bera, eta egia esan gustora, kriston giroa jarri zuten, eta jendea dantzan, eta bai, egia esan ederra izan zen, bai. Bai, gainera, bueno, zu gazteagoa zara, berriz errepikatuko dugu. Baina ni nahiko zarrunoa naiz, eta rapa gustatzen zen, baina kaso nekatzen hau, segun formatoa zein den, nekatzen nau kontuak, eta edozein bikoek asmatu dutena, edo sortu dutena oso berezia da, eta zarrun ontzat ere egokia, izan ere, baduka raparen errepika hori guzia, eta errimak eta kontu hori guzia, baina gero sartu diote errigi antzeko zerbait, eta melodia asko, ez da, bigarrena horrek sekulakoak
egiten ditu, eta oso gauza berezia da, bai. Bai, hor tartekatu zituzten ez, pues igual rapean ezagunena diren erritmo eta doinu horiek, baina gero adibidez zeari gabe gitarra eta hotsa bakarrik akustikoa egin zuten. Entxufatuta, baina esan dut gainerako sampler eta horako gauzea gabe. Anplaje dorretan ez da bakarrik literalki entxufearen ez da. Eta trompeta jotzaile bat, teklatu bat, bueno, nahiko, ez dakit, kontu sofistikatua eta egia esan oso, bai, oso ongi uztartua dena eta bai, ederra. Gaur txalaparta entxufatuta, la entxufatu gabe. Ez hori kalean eginen dute, bai. Kike izan hemen, lehen kontatu du gaur Zaldikokoen bazkaria izanen dela, inguruko setasun guztiak eman ditu, baina gero arratsaldea, bueno, luzatu egin da, ez, bazkalondoa eta gau partean 8:00 aurrera etorriko dira txalapartari batzuk eta kalean jarriko dira aurreko urte batzuetan etorri izan dira eta egia esan oso giro polita jartzen dute eta ez da ohiko emanaldi txalaparta moduko, ez dakit nola esan, txalapartariak etorri eta kriston birgeriak egin, baizik eta gehiago da talde nahiko heterogeneo elkartu eta probatzen ibili, handi pasatzen bazara eta hainbat probatu, aurrak ibiltzeko ere bai, horrelako kontu bat, interaktiboa, derragun horrela. Merkaderez jarrikako txalapartari mitikoak dira, sekulako bicepsak eta tricepsak dituztenak eta Sanfermietak, nola esan, amodio asko banatu duten horiek edo beste batzu? Bueno, hauek ez dakit, horako amodiorik edo horako pasiorik altxatuko duten, baina... Ez dakit ezagutze dituzuen, hemen, barrez ari ziren, zuek, merkaderez jarrikako txalapartariak, bai, kontrolatuko, ikusten, Amaia Salua Telebistakoak dio, baietz, begininietan hiltzatuta duela irudiren bat. Hauek, kuadrilla handi xamarra da, hainbat taldetako jendea da. Ez dakitzen badiren, 10 lagun edo gehiago, eta horran txandaka ibiltzen dira, gero 3 batera, gero bakarra, gero kanpoko jendea ere bai, eta, bueno, holako nasketa, bai. Eta bihar izanen duzue, bertso saioa, goi mailako bi bertsolarirekin. Bat akaso ez horren sonandikoa, Sostraiko Lina, bueno, bertso gintzan azten ari den gaztetxo bat, eta gero goi mailakoa, egiazki erreferentziazkoa, saio Alkaiza gure lankidea. Horixe, han izanen ditugu, biak ere, 9:30 izanen da, eta, bueno, pues, anima zaitezte, etortzera. Sustraiko Linarekin egiten ari ginen umore pixat, ironia pixat erabiltzen ari ginen, goi mailako bertsolaria zalantza izpirik gabe, Euskal Herriko txapelketan 3. baina horretaz gain iruindartua, arrotxape hartua, zehatzago esan da. Bai, alaxe da, bai, eta gure aspaldiko laguna, izan ere, Zaldikon behin baino gehiagotan aritu da, eta Euskaltegian hartu kanpionen ere bai, bertso tailerrak egiten, eta bertso saioak eta ikasleekin eta aritua. Eta besterik, Sanferminak amaitu bitartean, bueno, ekitaldi hauek batez ere astez eginen ditugu, gero asteburuan baitugu aski lan ohiko martxarekin, ez? Ohiko martxari eusteko, esate baterako aurreko asteburu honetan lana erruz egin dugu, egia esan oso pozik gaude, batez ere 6 eta gero 2 eguerdietan, igande gauetik aurrera, bueno, apaldu egin zen pixkoa kontua, ez? Baina asteburuan ongi ibili gara lanean, eta bueno, oraindik beste asteburu bat gelditzen da, eta espero izatekoa da hori ere, bueno, gainera izatea. Bai, eta iparraldekoen eguna, bueno, Baionaren eguna atzo izan zen, baina Ipar Euskal Herriko Anaiarreben eguna 13 izan ohi da, eta haientzako Zaldiko Maldiko erreferentzia garrantzitsua da. Dudai gabe, han izanen ditugu, bueno, Sanfermin guztietan zehar, baina bereziki 13 gauean, eta aurten esan bezala gainera asteburarekin tokatzen denez, bueno, uste izatekoa da ibiliko dira, hor ditugu Ricard Botei guztia prest. Bai, begira, aurrekoan diskografia ere bai. Bai, hori da. Aurrekoan unetxo ikaragarria ezoiko lekuan, izan ere zait Iruña Zarran edo Zaldikon hori gertatzea ez da horren besterako, baina iparraldeko 2 mutil gazterekin elkartu ginen, bueno, eta 2 neska gazterekin, ez horren gazterekin, egia esateko neskak, non eta Zuriza tabernan, eta aipatu nien nire teoria bat, Euskal Herria independente egiten delarik ereserkia ezin dela izan eusko gudariak, odoltsua eta niri etzai gustatzen, ez Gernikako arbola ez dut ikusten, gora eta gora Euskadiz ere esanik ez, eta horrein izan beharko litzateke, ene uste Makalean, Abiron Baionesen ereserkia. Ikaragarri gustatu zitzaien ideia, eta Zurizan, non eta Zurizan, Abiron Baionesen ereserkia bestu genuen. Nik egia esateko hitzak ez dakizkit, baina, bueno, musika bai eta hori abestu genuenan. Bai, ez da aukera txarra, ez? Nik igual...
Euskal Herri rock and rollin ere nuke baztertuko, Bai, hori ere bai, beste aukera bada. Bueno, Xabi Martínez de Lezea, oso ongi joan dadila guzia. Jarraian aholku interesgarri zenbait, eta ordu batean puntual, irrintzi dorretik, albiste mankizun jaburra, saioa Alkaiza lankidearen eskutik. Eta hemen O plazan sekuloako giroarekin jarraitzen dugu eta gurekin dagoena benetan eskertu behar diogula Jogurina Boroba. Kaixo, egunon zamuz. Eguerdion ongi etorri, benetan eskerrik asko. Ezeuei. Ez batez ere aintzat hartuz, atzo boloa, atzo ikuskizuna eukizenula Katakraken, esan digute Katakrak osoa dantzan jarri zenula, eta biharramunean nahikoa goiz, nahikoa desorduetan gurekin, asko eskertzen dizugu. Zinez eta bihotzez. Bai, mila esker polita izan da, bueno, atxokoa bai, mundiala, gaina jaietan zaude eta tabernetan eta jendeakin gero egon nahi dezu pizkat jendearekin hori zer hartzen. Baina boloa, benetan polita izan zala eta nik, España de mierda izeneko jaialdia ospatu zen. España de mierda liburu hori, Albert Plak alteratako liburua, eta egin genuen festa potente bat, nik uste dut, astelen baterako zeon jendea eta oso animatuta, osak oso polita. Eta gero, ikusi izan ditugu bideo batzuk, eta hor sekulako giroa izan zen, eta... Begininietan hiltzatuta geratu zaizkigu bideo batzuk, ikuskizuna totala izan baitzen. Bai, oso, benetan, oza... Jendearen gainea, no? Bai, jenike dena ematen. Bai, alako zea gauzak ikusten ditu nik telebiztan, bapatean Iron Maiden, ez, bapatean botatzen da bera publikoaren gara, eta nik ez, hoi egin behar dut nik Iruñan, eta... Jogurina Maiden. Hombre, Jogurina Maiden, eta horrela egin benetan, eta oso, ni flipatuta gelitu nintzen, ze, esan kontu zibiliz, jende guztia iaia ni hartzeko, eta primeran. Ederki, zoragarri. Etzen falta izan orduan, ez, voluntariorik zu hartzeko, behar bezalatzeko, eta zoragarri. Neska mutila gaina oso polita zen, nik izan pentsatu nun, ateako dia bakarrik mutiak, ez, neskape bai hartzeko, danetarik bai. Bueno, ez dakizu zen olako arrakasta duen Jogurinak, hortxeari ginen pote bat hartzen, eta ja jarraitzaile bat etorri da, berarekin argazkia nahi zirela, eta zaki zer, eta normala denez. Bai. Hombre, ez naiz bat ere ezaguna, baina, bai, familia inguruan, eta laguna, baina, bai, norbaitek, hori Bilbokoa da, bai. Begira hori zagutzen duzu. Ikusten, kaixo, bai. Jarraitzaile bat. Bilbotik espreski etorri zara Jogurina ikusteraz, da? Bai, basekin bera, bai, noski bai ez. Hori da, banengoen ni. Bai, ezagutzen dut, oso tipo makua da, zondo. Zu, eta bolopillo bat, agenda daukazu beteta? Bai, egia esan, azken mola honetan, aurreko astean izan zen el Pride edo, eta orduan, egon nintzen Madrilen lan egiten, bebai, memoria. Egongo nahi Santa Coloman, bebai, Toledon, Toledon? Seguro, Exotikoa, ez? Toledo, exotikoa. Oso. Toledo, ciudad de vacaciones. Ciudad de vacaciones ez, baina, jendea flipatuta, bai, benetan. Ja, hirugarren aldiz noala, eta ja, jendeak ezagutzen. Ja, sortu duzu hor, alako zale talde batean. Bai, ederki. Bai, oso ondo. Eta, ja, ostira lontan egongo naiz Arakaldoko jaietan, gero Santa Coloman, gero igandean Barcelonan, urrengo astean Madrilen, horrela. Horrela. Eta gero badakigu ibilizarela ere ikastetxeetan, eta sekulako arrakasta izan duzula, umek eta autografoak eskatzen. Bai, oain dela gutxi deitu ziaten igorreko ikastolatik, eta esan ziaten, gustatuko litzaiguke, zu egotea goixean, beraiekin, egon zian lan egiten eraso sexistarik ez abestia, hilabete batetan, eta junegin nintzen, eta batean patioan, ipinik izuten tela bat, ni aterat nintzen atzetik, eta zeuden irureun ume, eta oso politita. Zelako txoua, ez? Zelako txoua. Bai, bueno. Ikaragarria. Lady Gaga, igorren. Lady Gaga pasando mal momento, baina bai, ez dago nenean. Bai, Jogurina Gaga. Ni esan edo, nigatik. Baina, umeak hasiera batetan bai flipatuta eta harrituta, baina gero oso normaltasun handiarekin hartu zuten. Eta benetan, bai, oso polita, zoragarria, bai. Bai, zeuden. Eta ze kanta, bestu zenien? Eraso sexistari. Oso aproposa izaten alda, San Ferminetan ere kantatzeko, ez da? Zure jitetako bat, zure arrakastetako bat. Gaina euskera, zoi da. Bai. Gaztelean ez egiten ditu, ze ateatzen naiz kanpotik, ingelesez inoiz ez deti bat ere ez egin, baina bai euskeraz, eta... Baina ingelesez aritzen zara, berlinera eta olako tokietara eta joaten zara. Alakoetan bai, baina oso komentatu egin dizut leheno, oso ingelesat zarra dagoa dela, baina, ni aritzen naiz. Nola gantzizun batek, fucking terrible. Fucking terrible. Esan nion,
fucking noise. Eta zer Londreseko mutil bati, zer deritzozu nere ingelesaz eta fucking terrible. Horrela zanzian bera gehietan ia ama. Aizuta, el Alcazarren Toledon euskaraz abestu duzu? Ez horraz, baina Mallorcan iaz, bai, ausartu nintzala, da, jendia pensatu egin zuen, hau nor da, Barakaldoko Bjork edo alako zerbait islandez ezabezen. Polita Barakaldoko Bjork. Bjork, la Bjork de Barakaldo. Osa, irutzen zait, bai, oso polita. Bueno, abestuko duzu, ezta? Bai, egingo eta bestia, basuek nerekin bebai, ez bai, mesedez. La Kla, esaten zuten gare batean kabareteetan eta klasen. Bai, 3 minututako abestea, orduan zeo zer egin behar dugu, ze horrela ikusten. 3 minutu ezoten gehiagitxo. Beroketak egin behar ditugu. Entzierroan bezala. Bai, exactamente, japa, horrela. Eta mesedez, ba hori mesua oso polita da, erazo sexistarik ez. Ba hori, jure egin behar gehatzea, libre eta ez ausarta, eta hori, gora emakumeak, eta hemen, eta leku guztietan. Eta gora jogurina. Gora jogurina, koroba. Lapsusa izan dareko, berez, gona jogurina. Gona jogurina. Beste aukera bada. Bueno, ya ahora jogurina ez naiz ya kuajadina, askoz gehiago, baina, bueno. Venga, eman egurra. Venga, ba. DJ behar dugu, ez? DJ Pike. DJ Pike. Gaur egun ez da erraza kanonak apurtzea Gizartearen aurrean norbera bezala libre izatea Travesti transexualak gay eta lesbianak Sexu erasoen beldurrez herriko jaietan egun naiz gauez Eraso sexistarik ez, ez hemen ez inonez Libre maita, libre bizi, zure aukerari eutzi Eraso sexistarik ez, ezan ezazu ozen Bizitzan beldurrik ez Emakumeen aurkako indarkeri eraso eta bortzaketak Hau da egoera latza Gizarte honen gaitzat Entzestatu behar duguna gure ginkizuna salatu behar da Eraso sexistarik ez, ez hemen ez inonez Libre maita, libre bizi, zure aukerari eutzi Eraso sexistarik ez, ezan ezazu ozen Bizitzan beldurrik ez, beldurrik ez Beldurrik ez Beldurrik ez Bizitzan beldurrik ez Eraso guztien aurrean Ez izildu zalatu mugitu duzu aukera Ez onartuta deus ezatu Ez utzi erantzunik gabe horrelako jarrera Zure eskuetan dago Hau onartzea edo behin eta berriz salatzea Ez zaitez egon geldirik Mugitu, salatu, gelditu Eraso sexistarik ez Ez hemen ez inonez Libre maita, libre bizi Zure aukerari eutzi Eraso sexistarik ez Ezan ezazu ozen Bizitzan beldurrik ez Eraso sexistarik ez Ez hemen ez inonez Libre maita, libre bizi Zure aukerari eutzi Eraso sexistarik ez Ezan ezazu ozen Bizitzan beldurrik
orain arte nekin, baina handitan koriska izan nahi dut. Jogurina, zuri esker deskubritu. Bueno, salo bat, nik salo bat emango dizkiet. Zuri, jogurina handiari. Plaza guztia hemen, bueno, jendez gainezka txaloka. Hau izan da unetxoa, benetan, nire unetxoa hau izan da. Bai, ama, benetan. Baina, izerritan nahu, jogurina. Jarri gaituzu, baina... Guztiok izerritan hemen. Bueno, rai nau, zuzenean, O plazan, Herri San Ferminetan, Euskal Herri irratean, Saloa telebistan, jogurina boroba handia, placer ikaragarria izan da. Zuen niretzat benetan, eta mila esker gonbida pena gaitik, eta etorriko naiz nahi desun guztietan. Ba, gizu, San Ferminetan... Itza hartuko dizugu. Bai, benetan. Eta San Ferminetan tradizioak oso erra sortzen dira, Bi aldiz errepikatzen bada, tradizioa da. Bai. Behin betiko tradizioa, eternala. Ondo. Guetorriko gara koreografia egitera. Bai. Bueno, badago interneten nahi baldin baduzue, hori eraso sexistarik ez koreografia, nik ez dut ikasi, baina hor dago, nahi baldin baduzue ikasi eta egin... Bai, nik ez daukat memoriari. Normala, eta koreografia da koristentzat, ez zuretzat, zuzara izan. Ni naiz, hori, txenoa. Baina ez. Horru txegin du. Bai. Mi esker benetan, Zuri. Indikatibo bat irrintzi plazatik, eta bere alagatoz gonbidatu gehiagorekin. Ez horren distiratsuak eta lentejuela dunak, baina gonbidatu gehiagorekin. Zebero. Izerdi patxetan. Bai. Eman, irrintzi dorretik. Bueno, ea, arnasa berreskuratzen dugun, izerditan blai bukatu dugu jogurinarekin, eta gure urrengo gonbidatuarekin hitz egin behar dugu. Belen Alvarez aktorea dugu gurekin, egunon, eguerdion, ongietorri. Eguerdion, bai. Bueno, zu ere animatzen altzinen, baina gelitu zara horratzean. Bai, egia da, azkenian pentsatu dut beste batentzan da zela, baina bai, dantza egiteko pres gaude beti. Bai, prest, horregatik. San Ferminetan gehien bat. Hor daukazuen birjolastu gune horretan dantza egiteko aukera ere izanen duzue, hor denetarik egiten duzuelako. Jolas egin, dantza egin, eta ongi pasatu hori da koska, hemen. Bai, hain zuzen ere horretaz hitz egin behar dugu, hor birjolastu izeneko gunea dagotako neran, umeentzako gunea, eta zeinen ongi pasatzen duzuen hor. Bai, egia dela, umeentzako bideratuta dagoela, ez? Baino denontzako da. Zeren hor, ama eta aitak oso gustora daude, eta aitona monak ere bai. Gaur adibidez, egon naiz amona batekin hitz egiten, eta zegoen emakumea, osea, pozpozik. Eta haiek ere parte hartzen aldute, eta parte hartzen dute? Bai, nik uste dut hori da sorpresa, ez? Eta ikusten dutela, eta batzutan oso ongi pasatzen dute, horrexegatik ere bai, oroimenean, geratzen zaiola oso sensazio polita eta baizkorra, ez? Eta hori, justu amona horrek esan dit, etorri behar zela gaur bere bilobarekin, eta bilobak zegoen goizean, gozaltzen bere etxean, eta kontatzen gaur zer egin behar zuten, ez? Eta zetorren emakumea jolas egiteko gogoa handiekin, ere bai. Prest, jolasteko prest. Bai. Bueno, konta iguzu, zer egiten duzuen hor ikusi dugu, badagola, beziklatutako osagaiekin egiten dituzulea gauzak, konta iguzu, Belen. Bai, bueno, egia dela parke hau, bere berdinstasunak dauzka ere, bai. Eta da hori, birjolastu deitzen dela, erabiltzen ditugun gauza guztiak berziklapenaretik datoz. Osa, beste bizia izan dute garai batean, eta orain erabiltzen dugu jolas egiteko. Hori alde batetik. Gero beste aldetik ere bai, nik esango nuke, filosofia, jolasaren filosofia. Hau da, gauzak hor daude, denontzat da, orduan jolastu, askatasunarekin eta denborarekin nahi duzuna. Jolastuzuk bakarrik, beste batekin, nahi duzuna. Baina gero, ez da gidatutako zerbait, ez da? Bueno, baita ere badaude laguntzeko pertsonak batzuk, ez? Eta ongi prestatutak. Baina, beno, zan nahi dut, gauzekin, adibidez, hori jolastu, erabili ondo, erresponsabilitatearekin, eta gero utzi hor. Besteak ere bai, aurrerago jolastuko dute horrekin. Eta hori da, nik uste dut, borobil bat, ez? Eta baita ere, helduen munduan, ekonomia zirkularra da hori ere. Orduan, hori, ez da, gure mensaia ez dago oso esplizitua, baino toki guztietan dago sartuta mensai hori, ez? Eta baita ere antolakuntzan, noski baietz hori bai serioago hartzen, erakonde hainbat ezberdinak gaude, eta da kultura eta baita ere ekodez dago laguntzen ere, eta egiten du ekologiari buruz daude gauza guztiak beraiek ematen dute aholkua, Agenda 21 hori
baita ere aurre egiteko, zer gauzak eta nola bideratu behar dugun, eta gauza horiek. Baina gero, antolakuntza da Iruñeko udalak, baina berezia ere bai, Nafarroko inguru zaila edo departamentuak baita ere kolaboratzen du, bai, eta mankomunitateak. Orduan, oso polita da ikustea olako gune handi bat, elkar horixe. Eta mankomunitate hortan antolatzailea, eta gero baita ere, jolasteko edozen adineko pertsona, osake, ni pentsatzen dut baita ere oso gauza irekia dela, eta nola esan, eroso sentitzeko edo nundik hartuta. Erran duzu, ez da elkarlana eta zenbat erakunde dauden inguru horretan, baina horretaz gain hor, pai konpainia dago, ez da? Zer da pai konpainia? Hauek, talde bat da, antzerki talde bat da, daramate ia 40 urte aur animazioa egiten eta prestatzen, nik uste dut estatu mailan badutela bere tokia eginda eta antzerkiarekin lotuta, baino doaz gero animazio arlora, eta bereziak dira, bere proiektua oso berezia da, guk daramagu nik beraiekin lan egiten orain dela ja 20 urte bete behar dugu aurten, eta beraiekin lan asko egiten dugu, antzerki arruntagoak edo, baino badaramagu ja iaz eta aurten ere bai jolas parke hau egiten, eta beraiek dira idei artistikoak jartzen dutena. Nola esan dudan, besteak ekodesek egiten du, como aholku ekologiari buruz, hauek dira idei artistikoa beraiena da. Ideiak aiena dira, eta jolasenak, eta proposamenak. Eta filosofia, eta bai. Beraiek dira, hori. Eta haiek topatuko ditugu antakoneran. Baita ere, eta hemengo jendea ere bai. Zeren egiten dugu elkarlana, berriro, orduan, nik bilatzen ditut ere bai hemengo aktore, animadore euskaldunak, eta horresegatik, Iruñan, gure ideia zen, parkea izan behar zen erdera eta euskaraz, ez? Orduan, ere bai, Zaragozakoak euskara ikasten ari dira ere bai, eta euskaldunak joaten direnean erantzuna eta badute aukera euskara egiteko, eta jolas euskara, bai. Konta guzu, proposamena da, ara joatea, eta, zuk zeuke parte hartzea, nahi duzun bezala, nahi duzunarekin, dena hori utzi eta beste batek hartuko du, ordutegia, hau izaten da, hor, arratsaldeko 6etatik aurrera, arratsaldez? Goizean ere bai irekitzen da, 11 tardietatik goizean, jende gutxiago dago goizean, baino baita ere gero eta gehiago etortzen ari da, eta hori, ordubiak arte. Ordubietan izten dugu, geratzen dira gauz batzuk, atal batzuk jolaste egiteko hor, adibidez animaliak, oso animale divertigarriak eta politak eta artistikoak daude foso ondoan, eta hori geratzen dira baita ere jolasteko. Eta gero arratzaldean 6etatik 12etara, bederatzietara. Bai. Eta hori da, ordutegia, eta hortxe, erranduzu animaliak daudela, baina, argituko dugu ez direla benetako animaliak. Ez, fantasia askoak dira. Da, igotzeko, jolasteko, bai, elefante bat dago, delfin bat, uste dut, bi gelak, eta oso politak dira. Oso marrastutak daude artisteko moduan eta polita. Eta haiekin jolasten alda, nahi duzunean, sukalde bat ere bada. Sukaldea, gero badaude ontzi egiteko tresna guztia. Bai, artilugio bat, eta iturria ere bai erabiltzen dugu jolasteko. Gero badaude gurpilak hor beste aldean. Nene txikientzako rebebe deitzen diogu, alde hori, jolaste egiteko arrozarekin, zerealekin, zugaitzeko azalekin, hainbat gauzak, gehien bat sensazioiak izateko, ez? Bai, ze polita, bueno. Eta aurten daukagu zonalde berri bat, eta da liburuen balea. Liburuen balea, eta nolakoa da? Da bale bat, eta hor daude liburuak. Orduan, nola egiten dugun guk bir jolastu, bir ziklatu, orduan, gustokoa dukazun liburu bat eramaten baduzu hor, baina ere irakurrita, eta har dezakezu beste berri bat, truke egin dezakezu liburuarekin. Eta hor dago baita ere, Maialen Diaz ere bai noiz benka ipuinak kontatzen, eta oso gune polita da, berria da eta polita. Ze ongi. Bueno, denak dira polita, Bueno, gonbitea guztioi, ez umeei bakarrik, ongi erranduzun bezala, guztiak joaten direlako, ara joateko, takonerara hurbiltzeko,
bir jolastu gunea hortxe dagoelako. Belen Alvarez, benetan mil esker. Zuri. Eta beste bat arte ongi segi. Noski baietz, berdin. Jarraian salto batean, hau plazatik kale nagusira joanen gara, ez literalki, baina bai nola esan metafora moduan. Izan ere, Katakraken sartuko gara jarraian, Juan Etxenike Sare jaunaren eskutik, Katakrakeko kooperatibistaren eskutik hain zuzen ere. Egunon, Sare? Egunon, Juan Cruz. Ze moduz gabiltza? Ondo, ja, pixkat nekatua, ja. Laugarren eguna gaindituta, ja, gaude Ekuador honetan, eta, bueno, nekeak nabaritzen dira, baino gogotsu gabiltza. Bai, esan genezake, zure etxekoak eta lasai geratzeko nekea duzula, lan egin duzulako gogotik, eta hala izanen da, lanean ere ikusi baitzaitugu, baina atzo gauean Jogurina Borobaren Espainia de Mierda ikuskizun horretan, lanean ari ziren, ez zinen alaparrandan? Ez, lanean. Lanean ere bai, Baina hala ere, txertatu nitun ere parranda momentuak eta momentikoak esan genezakeen, eta bueno, oso gustora ibili ginen, baina bai egon nintzen, musika jartzen Jogurinaren aktuazioan, eta aktuatzea tokatu zitzaidan, Dino Altabezekin, Iruña osoan famatua den gure Dino Altabezekin, eta horretan aritu ginen, nik turista baten papera hartu nuen, Trump bozkatzen duen estatu batuetako turista baten papera jokatu nuen, eta nahiko ondo atera zen. Bueno, Alimaleko giroa atzo, baina ez bakarrik atzo Katakraken. Izan ere, urtero bezala, azken urteotan, ohikoa denez, Black Fermin izeneko jai egitaraua prestatu duzue, eta esan didate, 6an marka guziak hautsi zenituztela, ez da men diru kontua, edo gakoa ez da dirua, baina adierazgarria da inoizko kutsarik handiena egin zenutela uztailaren 6an, horrek esan nahi du mukuru beteta auki zenutela kale nagusiko zuen lokal hori. Bai, osea, izan zen uholde bat, pertsonen uholde bat bizi izan genuela, hasi ginen maskleta batek, goizean esan ziren otorduak, beti bezala, esan berra dago aurten beste era batean antolatu dugu gure espazioa, eta adibidez... Horretara gindoan gero, gero komentatuko dugu, eta bilakatu dugula janela, baina... eta gero itzinen dugu aukera. Hasi genuen maskleta batekin, izan ere, Luis Soldevilla Alicantearra eta Xabier Maestu badute harreman oso estua Valentziako Borriana herriko lagun batzukin, nola antolatzen dute nola jaialdia, bertan ere Mike Digras izeneko festivala antolatzen hasia dira, beti estatu batuetako hegoaldeko edo Karibeko musikaren inguruan, dago zaletasuna handia, bai Luis eta bai Xabiren aldetikan. Eta, kontagiatu dute bere zaletasun hori, Katakrakeko programazio honi, eta, oso programa oparoak harri digute. Ederki, aurrera ginen dugu, orain arte pasadiraia da, eta aurrera begira jarriko gara, izan ere, gaur hilaren 10 daukagu, eta gaur kontzerto ikusgarria izanen duzue, entzungarria, Barainaingo talde baten eskutik, ez da, Afuren eskutik. Bai, ja behin baino gehiagotan jo izan dute gure lokalean, eta, arrakasta hundiz, batez ere Barainaingo, Barainaingoak nahiko tribu bezala dira, eta jaten direnean batzuk, etortzen dira, zaizu Barainain erdia. Beraz, gaur arratsalde Barainain indarra daukagu, kasi. Afurekin, eta de viaje daukagu 7, pixkat bidaien inguruko musikak ekarrita, munduko musikak ekarrita. Ederki, demoraldetik gaizki gabiltza, beraz, egunero gauza bat markatuko dugu. Atzo, plazerra izan zen hemen eukitzea, Broken Brotherseko lagunak, bihar zuenean izanen dira? Bai, Broken Brothers, Herribera Durangoko kidez osaturiko brass band bat, Nueva Orleanseko estiloa jotzen duen brass band bat da, eta, bihar gurean izanen da. Bestalde, Makala DJ-ari nik arrastoa galduan nion, baina zuek ez? Bai, dirudienez, nik pertsonaki nion, Donostian behin baino gehiagotan ikusi izan dut, Aldezarrean jotzen, Irunen ere ikusi izan dut, bera Donostiarra da, eta, ekartzea lortu dugu. Orain dela 2 urte baita ere Katakraken egon zen, ez da lehenengo aldia, eta, plazera handiz jasoko dugu Donostiarren bisita. Ostiralean, hilaren 13arekin, zer nabarmenduko dugu? Jamaikuku, eta batez ere kumbiakaraoke, gauean. Hori egin izan duzu beste urteetan ere, bai.
Kumbia karaoke, ez da lehenengo aldia daukagula uste dut karaoke hori. Egin izan ditugu karaokeak, behin karaoke feminista bat, beste batean, baina ez San Ferminetan. Ederki, eta amaitzeko, esanen dugu, azken egunerako, uztailaren 14 prestatu duzuela plan bat, ase ditzakeena, bai gaztea, baita zaharrunoak ere. Izan ere, zaharruno onzat, eta lehen pertsonan esanen dut, badaukazue, tokandos la polla, oso bertsio talde ona, tributo talde bat, bai, tributo talde bat, eta 6an ikusi genuen Mercaderesen, eta gero, Arestian aipatu dugu, orain Iruin herrialdean, akaso Nafarroan, eta ez dakit Euskal Herrian dugun DJ-rik onena, gure uste makalean Reimi da, eta pobre de Reimi izanen duzu, edo pobre de mi, gaixoa Reimi izan zitekeen, ez da? Esan beharra dago, oso esku zabaltasuna handiko pertsona daukagular, Reimi lagundu digu lehenengo egunetikan, etortzen da, utzi digu materiala funtzionatu izateko eta hori da daukaguna 14an. Goizeko ordu batetik hasita, itxi arte. Ederki, eta amaitzeko aipatuko dugu Arestian iradoki duzun kontua, eta da, aldaketa sakonak egin dituzuela, San Ferminei begira, katakrak, jatetxe, taberna eta liburu dendan, izan ere, liburu dendaren lehendabiziko solairutik, liburu gehienak kendu dituzu, eta hor maila jarri, ez da? Bai, jangela bilakatuko dugu liburu denda, eta uste dut, aldaketa oso interesgarria da, ze jende asko dator bazkaltzea, eta askotan ez da nabaria liburu denda bat daukagunik, eta orain justo hainbeste jende datorrela kanpotikan, hori erakustea, nik uste dut oso interesgarria dela, eta gero, utzi digu orain, urte osoan den jangela toki hori, kontzertuak eta jardueretarako. Ederki, Juan Etxenike sare, Katakrakekoa, estimatua dago. Bestalde uste dut, gaur plazan daukagula Hemingway lehiaketa, Martxelo Sotez dakusagu hor, uste dut irabazlea izan dela, ez? Hemingwayren imitatzaileen txapelketan Martxelo irabazle, ze guapo da zauden zure look horrekin. Bueno, hori esan eta gero indikatibo bat, eta jarraian elkarrizketa Iruñeko alkate Joseba Sironi. Eta hemen segitzen dugu Oplazan herri San Ferminen jai gunean, elkarlanean, auzolanean, Saloa Telebista eta Euskal Herria Irratia, eta hitzeman bezala, gure urrengo elkarrizketatua Iruñeko edo Euskaldunon hiriburuzagiko alkate Joseba Siron izanen da. Egunon, Joseba, edo guerdion dagoeneko. Bueno, San Ferminetan egunon, ordu hauetan, ez? Hori da, egunon, beraz. Bueno, alkatea eta historialaria, eta oraintxe agerian utzi duzu mikrofonoa itxita genuelarik historialaria zarela eta memoria historikoa duzula, izan ere entzuten ari gainen La Pamplonesaren piezarekin abestu duzu Kepedo ibas Julian Balduz. Bai, hoize. Ze zaharra nahi zen, ez da? Bai, ni ere akordatzen naiz, Beraz beste batzu ere zahartzen ari garenez. Agur bat hemendik alkatea hundi horri. Bai. Entzuten ariko balitz, agur terdi, jakina, prefosta. Bueno, tira, bezperaren bezpera, ez dakik gogoan daukazun, Aingeru Paltzaren liburua, izenburua behintzat, bezperaren bezpera. Eta horten bezperaren bezperan zer eginen, eta udal gobernu taldearen krisia. Eta nire gogoeta pertsonala, Ez da ongi neurtu zenuten zer nolako zeharkalteak eukiko zituen, izan ere zenbait giza eskubide urratu dituzue, konparaziora kazetari xume honena. San Ferminetan, San Fermintza saioan gozatzen dut urte politikoa gibelean utzita, San Ferminei buruzko elkarrizketak eginda, umorea erabilita, eta horten egokitu zait Maria Solanarekin, Ainhoa Aznarezekin, behin eta berriz zori gaiztoko krisi horretaz hitz egitea. Ezin zenuten egin beste uneren batean, ez San Ferminetarian hain zuzen ere? Pues bai, ala tokatu zen. Egia esan da, horrela tokatu zen, plenoa izan zen 3an, eta lauean egin behar izan genuen. Nahiagorko nuke beste data batetan, baina momentua zen. Ja, zintzen gehiago luzatu. Bueno, serio samar jarriko gara, seriago jarriko gara, une labur batez krisi horretaz hitz egiteko. Izquierda ezkerrako eta arantzadiko zinegotziek diote, inbertitzeko 6 milioi horiek ez zirela galdu orduan, berreskuratzen altzirela lasai aski, eta gakoa zela nola banatu. Horren aitzinean, Joseba Sironek zer? Bueno, hori baino lehen esan behar da aldez aurretik proposamen eta akordio batetara iritsi ginen, ez arloetatik gauzak ez eskatzeko, baizik eta hiri proiektuetan edo nolabait transversalak izan altziren proiektuetan inbertitzeko. Baina, haiek arloko gauzekin atera ziren, ordoka hori ez da justua, zuk zureak entzen baduzu, besteak ez,
Da nik ulertzen dut azken finean Arantzaditik eta Izquierda-Ezkerratik kudeatzen zirela arlo konkretuak eta beraientzak alik eta gehien eskatzea zilegi da. Baina niri dagokidana alkate bezala ez da hori, baizik eta arlo ezberdinen arteko oreka eta proportzionaltasuna neurtzea eta hori etzen gertatzen. Hitzein genuen beraiekin, azken momentura arte saiatu nintzen plenoaren egunean goizeko 9:00 konbokatu nituen, Izquierda-Ezkerrako zinegotziaren kasuan etzen hurbildu ere, hitz egitera etzen hurbildu, eta orduan ez hitzaigun beste erremediorik izan. Nik uste behar bada diru horren zati bat berreskuratu halko dela, baina beti ere izango da, gero, diru hori edo partida horiek ejekutatzeko aukera gutxiagorekin. Horretan ere denbora importantea da. Oroitzen ez, legealdiaren hasieran elkarrizketa egin genuela eta aipatu genuela. Koalizio gobernu batean garrantzitsua da argi uste hasieratik talde bakoitza ze gol sartuko duen. Erran nahi baita denon artean lortzen dela gehiengoa eta batzuk handiagoak dira, beste batzuk txikiagoak, baina proportzioan bakoitzak gola sartu behar du, munduko txapelketa daukagun honetan, gero denok kontenta ateratzeko eta denok irabazten ateratzeko. Formula hori lortu duzue, koalizio gobernu honekin, aintzat hartu duzue hori behar bezain beste zaindu da? Hombre, nik uste horretan gauza guztietan bezala, ez dakit, logikaren parametroak jarraitu behar ditugula. Eta kasu honetan adibidez, esaten nire boska zinegotzi batekin balioko duela zure boskak balio duen gauza bera, eta zuk bost zinegotziekin hori ez da justua. Nik uste dut hori ez dutela ulertu edo ez dute ulertu nahi izan, eta hori ere importantea izan da ulertzeko zer gertatu den, ez? Eta batez ere, edozein kasutan ere, zuk konsideratzen baduzu udal gobernuaren barruan minorian zaudela, eta negoziatu dezakegu minoria hori nola kudeatzen dugun, nola negoziatzen dugun, baina gehiengoa lortzeko gobernutik kanpora ateratzea, nik uste hori da baita ere zeharkatu den, inoiz zeharkatu behar etzen lerroa. Hauek diote, geroa baikain batetan, eta EH Bilduk zenbaitetan bozkatu dutela UPN-erekin eta PSN-erekin. Baina beti ere gobernuaren barruan gehiengoa izan da. Hori da diferentzia. Guk adibidez zera protokoloko ordenantza bozkatu genuen alde, eta UPN-ek ere bozkatu zuen alde, baina ezke lehenago gobernuaren baitan bozkatu genuen eta gehiengoa genuen baita ere. Orduan, ezin duzuna, eta inork haieken dut, inork egin ez duena izan da, gehiengo hori bilatzeko gobernutik kanpora ateratzea. Oso ezberdina da. Maria Solanari elkarrizketa egin genion, txokonetan berean duela 3 egun, literaltasuna ez dut gogoan, literaturasuna ez dut gogoan, baina gogora ekarri zuen Nafarroako gobernuan beste gobernu formula bat erabili dutela, ez dela koalizioa, hasieran kritika asko jaso zituztela horregatik, baina gerora ikusi dela hobeki funtzionatu duela. Zer iruditzen gogoeta hori? Ulertzen dut normala dela Maria Solanak esatea hobeto funtzionatu duela ura. Hori bai dela oso normala eta oso ulergarria. Nik uste udalak oso ongi funtzionatu duela, gauza pilo bat atera ditugula, gainera uste dut politika oso ausarta egin dugula hainbat gauzatan, eta emaitzak hor daude. Egia da, lauko gobernu batetan nun gainera, ezin dituzu izendatu zinegotzi teknikoak hemendik eta hortik etorrita, baizik eta zuzenean dira aukeratutakoak, hau da, gobernuaren formula bera ezin da erabili, ez da ere. Ez dira zinegotziak, zuzenean aukeratutako zinegotziak dira, gero gobernukideak. Orduan, egin izan dugu, pentsatzen dut ongi, pentsatzen dut gauza oso importanteak atera ditugula, oraindik asko falta zaigu ateratzeko, jarraitu behar dugu lanean, Arantzadi eta Izquierda-Ezkerra partidu indar erreferentzialak dira aldaketaren baitan, eta gauza bakarra izango da, hemendik aurrera, ez dutela zinegotzitza delegaturik izango, besterik ez. Ikusten zerrato txarrak pasarazten dizkiazun, hemen San Ferminen erdian politikaz hitz egiten eta elkarrizketa egiten. San dizut, bezperan ezin da egin alakorik. Bueno, aurrera segituko dugu San Ferminekin, ongi iruditzen bazaizu. Eta oso originalak izanen gara eta errepasoa eginen dugu ordenu kronologikoaren arabera. Uztailaren 6, motxila 21 ko kideak,
balkoian eta txupinazoa botatzen. Haze unetxoa, Joseba. Bai, benetan izan zen, nego uste dut alako momentutan, alako egoeratan islatzen dela oso ongi ze izan den da ze suposatu duen aldaketa, ez? Ze hasiera batetan edo alkateak edo alkatezak botatzen zuen txupinazoak edo bestela berak behatzarekin izendatzen zuena. Eta hortik pasagara beste egoera batetan, nun orain arte inbinzibilizatuak izan den kolektibo bat, Down sindromearena alegia, pasada txupinazoa botatzea, baina ez alkateak esaten duelako, baizik eta hiritarrek horrela erabaki dutelako. Hori eta balkoi horretan egontzen mezu inklusiboa nik uste dut dela oso argazki polita, zoragarria. Gogoan dudan, balkoiari dagokionez, besterik da plazako giroa eta zaizeta dakize, baina balkoiari dagokionez, nik gogoan daukadan txupinazorik ederrena. Seguro. Bai. Bakoitza bere estiloan oso politak izan dira guztiak, baina benetan zaila izango da aurrerantzean ere bilatzera horrelako txupinazo bat. Orbantxo txikitxo bat, elkarrizketatu genituen udaletxe barruan eta seminario etxean. Eta seminario etxean motxila 21ko kideren bat, edo motxila 21ko kideren bat, serio samar ikusi genuen, galdetu genien zergatik, eta esantziguten, azkenean udaletxean sartzen utzi diete gutxi batzuei, eta beste batzuk etorri behar izan dugu seminario etxera. Horrekin ez zegoen beste modu batean jokatzerik? Bueno, nik uste udaletxea ezagutzen duenak oso ongi daki ezin dela hobeto egin esan nahi dut. Momentu horretan balkoiak, mila 752 urteko balkoiak. Estuak, txikiak, motzak eta gainera, trastez beteak toki guztietatik, soinua, argi ez dakizer. Kazetari temosoz beteta. Kazetari pilo bat, zu badakizu nolakoak diren kazetaria gainera. Eta orduan gelditzen da oso espazio, estua hor, haien amabiak gehi hasiera batetan esaten zizkuten monitoreak eta zintzien sartu. Eta orduan eskaini genien, ateatzea bi monitore, 4 persona, hori zaurezki inoiz baino gehiago izan da, eta besteoi eskaini genien tokitxo bat seminario etxean, toki privilegiatua. Baina esker gainera horrela izan da beti, esan nahi dute... Bai, utziko dugu hor, beste gabe. Gogora etorri zaidalako haien zera hori. Iruñeko Orfeoiak bota zuenean, ze izango ziren 200 edo 200 edo zagizen bat diren, horiek hor barruan sartuta, ezen posible izan. Uztailaren 7 festen egun handia, eta gogora datorkit berriki atera duzuen, udala karrikaratu duen liburu itzela. Iruñeko historiari buruzkoa, hainbat egileren artikuluekin sortua. Zer dela gauza? Bada, 7 akordatu nintzelako Iban Jimenezen artikuluarekin. Horretan, Iruñeko azken 40 urteen historioa kontatzen du, eta gogora ekartzen du, Muez alkateak uztailaren 7 batean uko egin ziola fraka jantzeari eta presidente izateari zezenketan. Eta etzen deus gertatu. Bai, egia da. Eta? Ez. Eta zer, nik esan dizut gogora etorri zaidala. Ongi, oso posiblea da. Nik beti esaten dut, nik nire tokia utziko banu beste batek hartuko zuen oso pozik. Ederki, hor utziko dugu kontua. Arratsaldean pankarta landu bat, pankarta grafikoki ikusgarri bat, zezen plazan, agura ziron, euskaraz, inposatzen omen den hizkuntza horretan, Espainiako banderaren koloreekin, hori ikusita zer? Hori ikusita nik enuen ikusi. Itzaldean baitzegoen, egia. Enuen ikusi, gero esan ziaten, aizo, oso ongi iruditzen zaiten. Oso landua zegoen, Primeran, gainera euskaraz, beraz oso ongi, badoa, zaiek ere sartzen, poliki. Aizu, oso haien eskubidea duten, nik 11 aldiz segurazki oiukatu nuen bere garaian bartzina joan zaitez, nire gazteria da, boretan, zaten dut. Eta beraz, hori niri tokatzen zait, baina hori kiroltasunez onartu behar dugu, ez? Bai. Txorraute jaunak uste dut behin esan ziola Jolanda Bartzinari gauza horiek soldatarekin batera doazela. Aurrera. Bada bai, enintzen izan zezen plazan, txistuak, badakizu, zezenketetan txistuak eta txaloak eta horrelako esamoldeak edo erabiltze dituzte, horrelako kontzeptuak. Ze izan ziren gehiago, txistuak, txaloak... Nik uste txistu bat entzuten dela 10 txalo baino gehiago. Hori ere egia da. Ni nengoen tokian irabazi zuten txistuek por goleada. Hori ere horrela da. Baina,
En fin, pues esaten dizudana, hori kiroltasunezun hartu behar dugu. Uztailaren 8 berezia urtengoa, urte hurren batek finkatua, Arestian memoria historikoa Julian Balduzen kontura aipatu dugu ironia puntu batekin, orain serioago jarri beharko dugu. Nola ikusi zenuen Germán Rodríguezen hilketaren urte hurrena, nola joan zen, zure idurikoz? Pues benetan pensatzen dut zerbait ziklo bat itxi dela, benetan honekin. Noski aferak ez duela bukatuko, eta saiatuko gara, eta ez dugula aztuko, eta hori guztia. Baina nik uste dut zorra bat genuela horrekin, eta nik nire baitan badu sensazioa, zerbait borobildu dugula, ez? Gogoratzen ez oso ongi, nik genuen ezagutu 78ko San Ferminak plaza barrutik, baina gogoratzen dut oso ongi 10. Urte hurrena, atera ginela Peñetatik Gaztelu plazara meriendatzera, baina beti bakizu proskrito bezala ez dakit edo dakit iritzi orokorraren kontra, ez? 20. urte mugan gauza bera gertatuz. Ia. Eta behin honetan berriz, beste ofizialtasun bat izan du, beste babes bat, nik uste dut, zerbait aurreratu dugula. Bintzat badakigu hor zorra oso garrantzitsuak ditugula, alegia desklasifikatu ez diren paperak, baina orain bai dudalanik behintzat sensazioa hemendik ahal dugun guztia egiten ari garela. Udal krisiaren ondotik, berdintasun arduradun berria zara, horrekin lotua, nik uste dute albiste ontzat jotzen aldirela, datuak oraintxe egon gara Zaloa Basaberekin, berdintasun zinegotziarekin, ez elkarrizketa egiten, baina egunero pasatzen da hemendik eta ematen digu partea nolabait esateko, orain arte ukimenduengatik 3 salaketa, okerrezpa naiz erasotzaileetako bat atxilotu dute, aintzat hartuz asteburua dagoeneko joan zaigula, festetako lehendaiziko egunak ere bai, pozik egoteko modukoak, akaso sinatuko genukeen? Hori da, ez da gauza bera, ez? Pozik egoteko modukoa bai, inoiz ez gara honekin pozik egongo, egia da, beti egongo gara haserre, eta beti egongo gara aldarrikatzen, bestelako harremanak, ez? Baina egia da sinatuko genukela horrela jarraitzeko, zen nahi dut, egon dira salaketa batzuk, ukimenduengatik eta, baina ez arazo larriengatik eta ez da momentuz gertatu. Nik benetan hala espero dut jarraitzea, eta naiz eta ezin dugu guardia jaitsi, eta beti egon behar dugu honekin burrukan, pentsatzen dut egiten ari den lana, egin den lana, poliki nagusitzen ari dela eta bere fruitua ematen ari dela. Serio ateratzen ari zaigun elkarrezketa, amaitzeko unetxo bat alkate izatearekin loturarik ez duena. Joseba, zuretzako zer gordetzen duzu, egite agenda ofizial ikaragarri betea daukazula, baina Joseba Sironek ez alkateak ze txoko, ze une gordetzen du urtero berarentzat? Gutxi, behiranik, 6an txupinazoa pasata gerota beti egiten dut kuadrilarekin bazkari bat, Donibane Peñan esango dut, eta hori oso momentu gozoa da niretzat. Hori kenduta, momentu batzu eskapatu naiz kuadrilarekin, betiko kuadrilarekin, familia ezin dut harrapatu, semea eta labaia, doaz bere kabuz, beraz familiarekin, bikotearekin, bai, momentu gozo batzuk eta gutxi gehiago. Egia da, ez dagoela denbora gehiagirik eta are gehiago esango dizut. Zure agenda burutzen duzunerako, erabat urtua nago, fundido, eta beraz, etxera joatea besterik ez zait geratzen. Lehen baino lehenago edo harinago urtzen gara, Joseba? Hori ere bai, ez? Ni bentsat bai. Estimatua, elkarrizketa tradizional hau, errepikatu dugu 3 bider, beraz, ea ohitura luzea bihurtzen den. Estimatua dago, eta orain ez aldegin, zebakizu tradiziozkoa dela orain aur batzuekin argazkia egitea hemen gure Photoshop edo fotokol honetan. Eta agurtzeko bai alkatea, bai Saloa Telebistako ikusleak eta Euskal Herria Irratiko entzuleak ere, Zaldiko, Maldikoko, kantu Agur aguri otxoño, aguri ebai astotxo, nire bilita behagia, la nire bilita behagia, galduenea ibaia, hortxe gainian ermi
den eliza. Jan behar diat meza entzun, tra-la-la-la-la-la-la-la. Jan behar diat meza entzun, gero janen banaik ere. Astuan elizan sartu, azaren kolka zerratu. Eta otxo gizan aixua, tra-la-la-la-la-la-la-la. Eta otxo gizan aixua, kanpuan bera baratu.